arnasa bihurtu daiteke. Epe luzerako zama, epe luzerako zama, Gipuzkoan berriz lana, gaur egun postu daiteke, soldataren bat daukana. Globalizazioakin gastuak ugaldu dira, etxeko ekonomia errezibuen aintzira, errezibuen aintzira, gastuak ugaldu dira, gaitzerdi erdia behintzat beharrezkoak balira. Hori hori, garre motzin oitu erroi hau. Arretan oituta, aspaldian ibiliak, orain majo ez dutzen du, gainean dugun krisiak, gainean dugun krisiak, aspaldian ibiliak, beltza ziren zenbakiak, bihurtu dira gorriak. Zaldatzeak ez dote digu merezi, iraunkortasunan alde behar genduke ikasi, behar genduke ikasi, ez dote digu merezi, gure itona monen gisa berriz lurra lantzen hasi.